Kaixo, zinemazale, hau xo duzue Zurrolako butaka, zinemaldiaren inguruko euskarazko telebista saioa. Hementxe segitzen dugu kursalean, dakizuenez, bost edabidek elkarlanen osatzen dugun programa honi abide ematen, ez? Hain justu, zeintzu garen, badagoeneko errepikatzen dizu egunero, baina beti ere ipagarri izan behar. Berria irutsuluko hitza, Gaztezulo, Zine Ataria eta Amaika Telebistak osatzen dugu Zurrolako butaka. Irailako 28, osteguna, 65. zinemaldiaren bukaerara hurbiltzen ari gara, baina oraindik hemen segitzen dugu, edukiak etzaizkigulako falta. Gaurkoan, Maider Fernandez Iriarte zinemagilea izango dugu gurekin, gainera, ez da esklusioa, baina jakina denez, ba, sari bat irabazi berritan, eseriko zaigu gurekin gaurkoan, ikusmira berriak zinemaldiko saria eskuratu du, eta horri buruz, luze zabalitze egiteko aukera izango dugu. Bestalde, Atxur animazio taldeko Kote Kamatxo eta Itxaso Navarro izango ditugu, eta bukatzeko kritikarien solasaldian, gaurkoan beste bi gonbidatu, Iratxe Fresneda eta Maia Muruaga. Horiek horrela, obrena astea dugunez, has gaitezen zine maratoiarekin. Atzokoan, jakin genuen eta alaxe jakinarazi zituen zinemaldiak industriaren sariak, eta horien artean, hiru euskal ekoizpen saritu zituzten. Horietako bat, gurekin dugu gaurkoan, bera dugu Maider Fernandez Iriarte, kasunetan, bueno, sari nahiko potoloa edo eskuratu delako, ikusmira berriak bere proiektuari bide emateko oso baliagarri izango zaiona. Eta esan bezala gurekin dugu, eta agurtu beharko. Kaixo Maider, eta ongit horri? Kaixo, egunon. Bueno, oso esanguratsua den edo ez ezakigu, baina pentsatzen dugu bai pozik egongo zarela, ezta? Bai, kristen aukera hona da, ze saria arrekrabak eta estudioak ematen du, eta postprodukziorako sari bat da, baina nire pelikulak jasotzen duen lehen diru laguntza, edo ez eta diru ez izan, ba, lehen laguntza da, orduan ekoizpenerako oso garrantzitsua den sari bat da, bai. Zaten bat eskertzen duten, zinegile egolako laguntzak izatea. Baina justu atzokoan, saria jaso zenuenean, hitz batzuk esan zenituen, eta nola jaso zenuen, eta esandakoak ere, bideotxo batean ikusi dituzue. Hona hemen. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, pues, guretzako, egia esan niretzako oso garrantzitsua eta polita izan da ikusmira berrieken parte hartzea. Eta, bueno, basaria hon ikuste oso garrantzitsua dela gure pelikularentzako, abia puntu oso ona delako, ez? Las Letras de Jordi izeneko lanerako saria da ikusmira berriak, aipatu duzu baliabide bat bentzaia eskuratu duzula, baina lana bera ere zertaz den ere jakineko genuke, zerri buruzkoa da? Bueno, ba, Jordi hau garun paralisia duen 51 urteko gizon bat da, eta bueno, bere inguruan erekitzen da den pelikula da, edo behintzat momentuz hori da egin nahi detena. Jordi fedea galdu duen fedeun bat da, eta horretaz dihoa, ez bere baldintzaren inguruan, baizik eta fedearen galeraren inguruan. Zaragoneko badaukazu mutxura bera egituratuta nola egin nahi duzun? Bai, printzipioz nahi deia da, Jordi duela bi urte bere gurasun etxetik residentzi batetara joan zen, eta berak esaten du, azken bi urte hauetan nabaritu duela fedea edo indar hori galtzen ari zaiola, jainkoarekin zuen kontaktua edo galtzen ari dela, eta hori izango litzateke abia puntua, fede galera hori pelikularen abia puntua, eta orduan nire ideia da, nola baiteko bidai, fedearen berreskurapenaren bidai horretan, pelikularen bidez akompainatzea. Eta bidai horretan puntu garantzitsuena edo Lourdesen da, ezakit ezagutuko duzuen Frantzian dagoen santutegi bat. Ah, bueno, bai, Lourdes, santutegia. Lourdes, ba. Zunen pertsona bat ez, santutegia, bai. Eta Jordi bertara dihoa urtean behin, eta bertan, berak dioenez, jainkoarekin berriz kontaktuan jartzen da. Orduan hori izango litzateke pixkat. Jakina, Bartzelonan ikasketak egiten ibilizarela, ez dakit gaur egun bertan bizizaren, baina nola izan zenuen Jordi ezagutzeko aukera? Ba, ikasketen arira, bertan proiektu bat aurkeztu behar nuen, eta Lourdes ez dakit zergatik, baina egia esan ez dakit zergatik okurritu zitzaidan, Lourdesen egin nahi nuen dokumental bat, observazionala, bertara junta, grabatu eta gero editatu. Eta Bartzelonan nengola, investigatzen hasi nintzen, eta Lourdesai joan talde bat topatu nuen, eta talde horretan Jordi zegoen. Eta bai.
Eta nolako izan zen lehen harremana berarekin, alegia, proiektua ere bera ezagutu ondoren hasiko zinen egituratzen, eta zakiz iritzi duen berak. Bueno, berak, osea, berari asko gustatzen zaio ni astelen bere residentzira noa eta berarekin egoten naiz, gure topaketa grabatzen ditut. Ze, berak adibidez ezin du hitz egin, taula baten bidez hitz egiten du eta nik ba gure elkarrizketa hauek taula horren bidez grabatzen, bueno, kamera erabiliz taula hori grabatzen dut eta honela azaltzen dut gure arteko harremana eta ezagik, osea, berak agian ez du pelikula ikusteko, osea, nik pentsatzen dudan hori ez da, berak ez daki zer pentsatzen dudan, ez? Baino oso gustora dago nirekin ta ordun ba. Nik hori ere aprobetxatzen dut, ez? Beraz, esan daiteke prozesua dagoeneko abiatu duzula eta bai. Ikusmira berriak egitasmo honetan, oker ez banago 6 astez edo izan duzu aukera lan egiteko, nolakoa izan da? Azaldu pixka bat zinemaldiko egitasmo hau zer den? Ba, ikusmira berriak 6 asteko residentzi moduko bat da, non Tabakaleratik bueno, tokio jartzen dizuten lo egiteko eta beste 4 proiektutako zuzendariekin konpartitzeko eta aldi berean espazio emate dizute lan egiteko. Bai, idazteko edo bideoak editatzeko edo zerbait grabatu behar balin baduzu kamara uzten dizute eta bar. Osea, 6 aste horietan zehar baliabide pila bat emate dizkizute zure proiektua garatzeko eta horretaz gain gainera ba gonbidatuak ekartzen dituzte tailer txiki moduko batzuk antolatzeko eta bueno, ba feedback moduko bat edukitzeko proiektuekin. Beraz, formazio egitasmo bada. Bai, bueno, formazioa nik uste dela garapen egitasmo bat, hori gonbidatuek ere proiektuen bidez, ba beraien lanekin harrematzen duten eta bai, formazio eta garapen egitasmo bat esango nuke. Bideo bat ere bada, ikusmira berriak izenekoa, zinemaldiak eskura daukana, eta bertan, ba, bueno, beste era batera ere irudiz, ikusteko aukera izango dugu, beraz, hemen txe duzu. Este año hacemos cambios debido un poco al éxito que estamos teniendo, estamos muy contentos de cómo está funcionando y a nuestro interés en que sea cada vez más internacional. Por eso creamos como 4 categorías de acceso a estas residencias, a los diferentes proyectos. Por un lado se puede presentar cualquier proyecto de cualquier lugar del mundo, digamos que hay una categoría de acceso internacional. Se puede presentar cualquier proyecto del Estado español, hay una categoría de acceso nacional a nivel de España. Cualquier proyecto de la Comunidad Autónoma Vasca, hay una posibilidad de acceso desde el propio País Vasco. Y por último, sí mantenemos la categoría que ya existía en anteriores ediciones de ICINE, del Encuentro Internacional de Estudiantes de Cine. Ikusmira berriak zinemagilei zuzendutako proiektua da. Bai saiatzen dela aukeraketan proiektu berritzaileagoak aukeratzen, non praktika ikusentzunezko praktika honetan agian beste arrisku batzuk hartzen diren lenguaia edo narratiba lantzeko momentuan. Ofrecemos 6 semanas de estancia, 4 de ellas para desarrollar los proyectos presentados dentro de los espacios de trabajo que tenemos en Tabakalera. Serán acompañados también por masterclasses y tutores para hacer seguimiento de los proyectos y después las últimas 2 semanas serán más de preparación hacia el pitching para presentar los proyectos durante el foro de coproducción del Festival de Cine. Bigarren urtea daia babesle bezala gaudela, rek bezala sekzio honetan, eta esperientzia bi urtekoa oso ona izan da. Creemos que es importante en estos casos que un proyecto no solo se quede en proyecto, sino que al final tenga un premio real, ¿no? Que es el que va a permitir que eso después se pueda ver y que pueda funcionar por diferentes países y festivales, ¿no? Y es el premio a la postproducción. Nosotros creemos que eso lo que hace es determinar que un proyecto se termina. Ikusmira berriak saria, beraz, hori da Maider Fernandez Iriartek jaso duena eta berarekin gaude hizketan, aztertxoek gehiago ere jakin edugu zeren. Abia puntuan dago 19 herrialdeetako 147 proposamenetatik 5 aukeratu zirela,
bost horiekin egin duzu egitasmo honen sei asteko lanketa, eta hasiera batean behintzat, esanguratsu ematen du, hainbeste proiektuetatik an, horietako bat zure aukeratu izan, ez? Momentuan, pentsatzen dut asko estimatu zenuela erabakia. Bai, bai, bai. Bueno, ia da, lau sail daudela, bata nazioartekoa, bestea Espainiar estatukoa, bestea Euskal Herrikoa, eta beste bat, hemen zinemaldian egiten den, eiezinen parte hartu duten zuzendarien arteko proiektu bat. Uh-huh. Orduan, bueno, osea, naiz eta hainbeste proiektu egon Euskal Herrikoak imaginatzate zirela hainbeste izango, baina bai, bai, nik, osea, konstienteki bidali nun guztia sartu nahi nun egitas montan, eta baina deitu ziatenan kriston poza izan zan gaina, medikoan egon orzai, osea, bai, gora, oso ongi goratzen dut, deitu ziaten momentua, bai, bai. Ja sta, dagoeneko sendatu naiz eta presnago. Bai, ja sta. Ja. Manago alako proiektu bat izateko bidez. Bai. Saria jasota aipatu dugu Gazetas de Jordi duela oinarrian lan bezala dokumental eran egin nahi duzu, ezta? Luzea, laburra, pentsatu duzu hori pixka bat? Printzipioz luzea izango da eta bai dokumental moduan. Bai, bai. Eta epeari dagokionez, noski 2018ko zinemaldian ikusteko aukera egongo da edo bintzat El muga bezala jarri duzu zinemaldien erakustea. Bai, esan uste ez dira demorarik emango. Mm. Bai, ze orain duela este bete zatitxo bat grabatu nun Lurdeseko zati hau ja egina dago. Bueno, ikusiko dugu gero edizioan zemuz sartzen da, baina printzipioz dena grabatuta dago. Eta beste guztia urte honetan zehar egingo dut ziurrenik. Orduan, bueno, denbora behar detongi pentsatzeko nola grabatu eta bar, eta baita ere diru laguntzen zaio gaude, ba, hoien arabera baliabideak gehiago edo gutxiago izango direlako. Eta bueno, ba, ez dakit, zinemaldirako nik uste ez. Agian 2019erako, agian bai, baino. Agian bai. Bai. Agian lehenago nahiko duzu aurkeztu ere, bai, noski. Ari gara hitz egiten duela bi urteko iraia. Ja, bai, bai, hori da, bai, ez dakit, ikusiko dugu, aber. Ikusiko dugu. Bai. Baina nahi duzu zaindu, ez? Lan nahi ikusten denez? Bai, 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 ez diot bai, presarik eman nahi bukatzeko, bai. Osa, baina orain usted, alako babesa izanik? Bai, hori da. Uste garrantzitsuena pelikula ongi egitea dela, eta gero, ba, bueno, zinemaldira iristen bada perfecto, eta gustatzen bali mazaie, ba, hobe. Baina bestela, bai, itxingo dugu, bai. Jakina da hemen inguruan zinemagileak ez direla falta eta animatuko zenuke sortzaile kopuru hori parte hartzera ikusmira berriak saio honetan egitasmo honetan. Bai, bai, zergatik ez? Bai, bai, noski baiet. Kriston egitasmo ona da. Bai. Eta oso lagungarri izan altzaizue, zuri behintzat oso lagungarri izan zitzulako. Bai, bai, osea, oso polita izan da sei aste hauetan hemen egotea beste kideekin, zure baldintza berdinetan dagoen jendea ezagutzen duzu, baina gainera ba, beste toki batzutakoa, beste historio desberdinekin, eta gero bai, etortzen dian profesionalak oso onak dira, eta bakaleak eskintzen dituen baliabideak ikaragarriak dira. Osea, niretzako izan da oso oso ona. Hor bada beste bitxikeria bat ez, baina albiste ere badena, aipatu dugu atzo bertan jaso zenuela ikusmira berria saria, eta baita ere atzo jakin genuen mentzat, Varieti aldizkari ospetsuak ere, 10 emakumezko zinemagile interesaren artean zaudela zu, baita ere Maria Lorza, baina ez dakit nola baloratzen duzu alako aipamen bat? Bueno, ez dakit, osea, grazia egiten dit, egia esan, Ez dakit zergatik gauden, osea, sanet, ez dugu ez da inbesteko lanik egin, eta imaginatzen eta azkenean top 10 horietakoak, ez dakit, reienatzeko hor sartzen digu gaituztela, egia esan ez dakit, grazia egiten dit, batez ere grazia egiten dit. Baina espero, argi dago ematen du ez denula, espero. Ez. Baina orain ez dizu presiorik ere egituko, besterik gabea, bueno, anekdota bezala hartzen duzu. Bai, bueno, anekdota bezala. Hori ere, ona da. Bere garaian, zinea atarian, ere kolaboratzen zenuen, alako zinema zidaztea ere gustako duzulako, okera zen hau bade denbora ez duzula idatzi. Bai, eta ez dakit hori berreskuratzeko asmoa duzun, edo gustan zaizun ere, zinemaz edo ikasten ari zaren horretaz Bartzelonan, ba, tartekan nahi duzun hausnarketa betxoriek bai, erakutsi. Bai, ia esan gustatzen zait, baina ia da askotan ezaka dela denborarik, eta horregatik ez eta aspaldi idatzi bertan, osa gustatzen zait, egiten dudanean, gustora egiten dut, ze gainera, hori, pelikula bat ikusten dezunean jakinda, gero idatzi behar dezula, ba, beste modu batean ikusten dezu. Baino, bueno, batzutan denborak ez dizu ematen, eta ikusiko dugu, aber jarrituko dudan edo ez. Denbora aipatu duzu, ez dakit denborarik izan duzun zinemaldi honetan
beste filmerik ikusteko, dokumentalen bat, egon badaudelako eta agian zuretzako interesgarri direlako. Izan duzu tartea? Bai, bai, asan bi ez ziru pelikula ikusi ditut, bat Joseph Lucy zikloko de kriminal deitzen den bat, asko gustatu zitzaidan. Gero Zabaltegiko beste bat, eno intensoa gora ditzen dena dokumentala, eta bai desiente gustatu zitzaidan, eta gero Borg McEnroe. Asko gustatu zitean ere. Bai, egia esan hiru ikusi dut, baina hirurak ondo. Tenis partida. Bai, oso ongi dago tenis partida. Nola egina dagoen? Bai. Asko gustatu zitean. Ta oraindik ere izango duzu denbora ikusteko besterik edo bai, espero du baietz, baina egia esan ez dut ez da denborarik eduki parrilla ongi beiratzeko, osea que a ver gaur zeu zer ikusten duten. Bueno, izango duzu aukera bestela ere. Eta Kimuak saileko film laburrak ikusteko aukera izan duzu, ikusi nahi duzu? Bai, ikusi nahiko nituzke. Batez ere, bueno, euritan ikusi dit eta gustatzen zait. Eta bai, esan gogadakat areka ikusteko. Bai, batez ere hori. Gurekin izango ditugu laster areka bultzatu duten protagonistak. Bai, ea ze kontatzen duten. Eta injustu, gainera, aipatu duzun beste euritan film laburraren erreferentzia segidan daukagu. Baina lehenik zu agurtuko zaitugu, eskerrak emanez. Zuei. Zorionak berriz ere. Mi esker. Animo ikasketekin. Urtarrilerako ja dena berrezela bukatu eta proiektu hori nahi besteko tartea eskaintzen diezun. Eta disfrutatu gelitzen diren egunetan zinemaldian. Bale, mi esker. Berdin.